duzu izena? Irati Azkue. Eta? Zuk ze eskatu duzu? Nera mamantzako bankutan aterpie jartzi o bankuk aterpien. Porque gaixo ontzanin, kantzerra daukizun, orduan Azkue ibintza alemazan nekaitezan, eta erezketak eta itea jute alemazan nekaitezan da. Ez entzun etxeri, porque eurilekin guztita da zauden, orduan pues, horretik egin. Eta orain zen moduz dago, amama? Ondo. Bai, errekuperatuta, guztiz. Bai. Amona nolakoa da? Txintxue, alaie. Gabonetan behaiekin afaltze deo, erregetan, olentzero, urte zargaui. Gero, zamblazake behaien etxinita iteu. Doza asko. Egun bereziak horretza dituzu amonak inegoteko orduan? Da, beste lare bai, egun normalak, nire urtetan lare bai. Zertarako egongo liateke ondo banku hoiek? Pues, jendik berduna da zaharrantzako eta batzutan asko nekatzile da errez. Da, pues, eseritzeko tokile ez tebe ukitzen, porque bostilek edotile nardun pues, tokio bat ukitzeko eseritzeko. Eta, etxetik gertu badauka amonak aterpe bat, bankua jartzeko lekuri badago? Bai, oza, tunel batean bizia. Ola... Tunel batean? Portaletik atatzea da tunel badao portal hortan, orduan hor badao toki. Badao hor bankua jartzeko lekurik. Zergatik aukeratu duzu berarentzako ametsa, eta ez beste pertsona batentza? Pues, ikusten un denbora de xente nola baizki dazatzi zala baita da orduan pasi. Da, kogazuten. Azkue, harrerara, mesedez. Kaixo, Irati? Hola. Zer moduz? Ondo. Bueno, ametsa ikusten dituzu, zergatik uste duzu etorri garela. Nire ametsati. Ametsa? Zure ametsa aukeratu dugu? Ze, pozik? Ez nun espero, ze matematikako gauza batzuk aztu zaizkitetxin, da pentsatzen nuen amazala. Oain egia bihurtu beharko dugu. Eskatu zenuen aterpean dagoen banku bat. O, aterpikin. Aha, eta horretaz arduratzen dena? Udaletxia. Udaletxia, izatena. Udaletxera joan beharko dugu, eta horterako ez dakit pare bat ordu, klasetik kanpo? Bai, noski. Emango dugu, eh? Bai, hoxe baietz. Zarekin zabiltzate orain. Andere nuke intutorikin. Baina uste inglesak eurla. Inglesakin. Bale, nik hitz ingoet. Zuzegila. Errepasatuko dugu bidean inglesa. Bai. Bai. Guazen nagore, damutu baino lehen. Venga, askar. Bego, ondondo pasau, eh? Aio! Eskerrik asko! Iatu probatuko dugu? Venga, zu lehenengo. Zer? Menero segongo da, mama? Bai. Bai? Euriak ez dio. Eta euritxiko euririk? Ez. Bista ederrak. Eguzkiak jotzen duenean ere eroso. Leku ez dino behan. Jarri diozu banku amamari. Amama bakarrik ez. Beste asoko ere aprobetsatuko dute. Banku hau seguru. Ze utziko diogu notatxo bat, amamari. Amamai asko guztako zaio. Primeran. Eta orain, eskutatea izango da honen alastera zalduko ditata. Handik etorri behar dute? Bai. Irati hemen ez da inorra eri. Eta mama ez da dator, ametsa ez da beteko. Nola ez ez? Nola ez dela beteko? Ardura ere bada saio honetako aurkezlea izatea. Dena ondo ateratzea nahi dugu, baina beti dago sorpresa bertan bera geratzeko arriskua. Badatoz! Mamak ez usteko eder hartuko du, ezkuta gaitezen. Zer da? Ez da erresa izen ama engainatzi, gauza hauek etzaizko bate gustatzen eta gezurtxo batzuk esan berri zen disko bateatzeko beak jakin gabe zertan nahi ginen. Zaten bizpero, zaten bizpero.
zorretze jartzeu, ama? Bai, hu aur, zorretzat jartzeko eskatu zuzt. Atazpean eserita egoteko asko maite zaitut. Jerimeko? Rai. Zalda politiak. Kaixo? Kaixo? Uste askotako, ni Xavier Mahariaga. Zautxe zaitu zu. Zu olatz. Telebizio jotik ikuste zaitu. Zu olatz, ez da? Banku hau? Banku hau. Betidanik egon alda hemen. Ez da, egon. Ontxeko zederle lehen galdiz. Eta? Eta oso ondo da. Atxeden hartzeko lepoku aproposa. Bai, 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 bai. Aterpean, euririk ez, bista ederrak. Bai, oso, oso. Banku hau nolatan dagoen hemen jakin nahi duzu? Jakin nahi, eta se pasatzean. Irati! Zertzabizu hemen. Zertzabizu hemen. Zertzabizu hemen. Zuk kontatu behar diozu edo, nik kontatuko dioz. Zuk idatzi aldi gezu, bro. Zuk idatzi aldi gezu. Olat, zure bilobari esker dago banku hau hemen. Bera konturatu da, zure ibilaldi horietan, atxeden hartzeko lekurik etzen eukala aterpean. Udaletxera joan da, alkatearekin hitz egin du, eta lortu du, banku hemen txegotea. Oso, oso emozionatzen. Amezeta nahi nitzela edo hola pentsatzen du. Asko emozionan naiz, ba, umi eta amama hola ikusita. Azpeitek, asko dozke paseo edarrak eta baku baino epitiai baldin bada. Etxinkelti gure errexite dugu. Ba, orain badaukazu, orain ez daukazu aitzakiarik, eseriko gara. Ez daukazu aitzakiarik, hemen edertu egoten da. Ba, eti gala, xerte, oso, oso. Oso politxe. Sorpresa politxa. Oso, oso. Baina? Iratiri ametsa eskatu, eta zugan pentsatu du. Bai. Asko maite zaitu bilobak. Nik bai bea. Bilobak, jatorra. Nik bai bea, bai. Imaginatzen zenuen, iratik, iratiri ametsa bat eskatu, eta okurrituko zitzaio da. Ba, zedade hortako ume batek normalinez nun pentsatzen ama makino, beakin pentsako zula zerbait pentsatzen nun. Egile da asko da beti bestikin pentsatzen da eoteana, baino ez. Errak iratiri, akordatzean ama makin, beste ama maskoki, segurun ez. Behan nerekin akordatzi, arri-garri gintzak. Hoxe da politxena, ba, edade hortako ume batek, amets bat pentsatzeko esan da, amaman ber batekin pentsatzi ez, ba, amamak zeberkoun edo amaman txako zeizen gozan egokile pentsau ez, ezatie bere ametsa hori dala. Ni, gaizki hor nitzen nien, honek seizazpi urte zazken. Mimiziakin egon zinenean. Bai. Eta horretik seizazpi urte eukiko zitun, gauzo jekoin gogorratzi. Berari, iratiri gelditu zitzaion, eh? Amamak ez zeukala, atxeden hartzeko lekuri. Oina hori akordatzi, eh? Iratik badak. Arri-garrek. Asko maite zaitu. Bai, noski. Noski, bai. Oso da, oso da goiko. Esarka da eman amamari. Bai. Bai, asko emozionau naiz. Zakit gauza asko moitu zaizkit barruen, gauza asko moitu zaizkit, ze azken gauze txar batetik etorri zan hau, baina oso bukaera politia izen da, oso politia izen da. Argazki bat aterako izuet, hemen bankua estrenatzen. Oh, bai, bai, bai. Ba, banku ikustet danin, akordako naiz, ba, amamak ze berdun, eta, sobretodo, iratik behakin pentsadula. Guain, banku ikustetakon beti amamakin akordako naiz. Iratik maiti, eskerrik asko.
Amamakinak urratzea ziken. Banku bat, gauza xume batek zenbateko zorion ekar dezakeen, ezta?